Hau duk etxekioa, Niko. Hau duk ordin eta erdiarroan, hau eta musde irigarai, dorreko Jaun famatua. seme nobliaren morroien mitilen etxia zian hoi. Bai. Bueno, eta garai batean, zuek hemen bizi izanak. Bai, familiarekin heben hemeretzi urte, hamabost bat urte. Bai. Eta orai estudioa duk hemen. Eta heben da bakarrik musika pasioaren eta errezibitzen ditut hor, eta bai ene musikariak, eta hola edulne eta familia tranquilago dira etxe barnean. Ongi. Hagoa zen etxekio barnerat. Sarzite, Xavier. Plazerarekin. Arratsaldeon! Bai, huna ordin eta Hapa! hapa taldia, ene kide magikoak eta gaur egun eta kontuak egitez, ja kontratu gira, hogei urtez ibiltzen girela elkarreki, Dominik Earlekin, bera da inglesa. Zuk Nikorekin zenbat urte? Hogei daramatzazu? Fentsa. Baduzu pazientzia? Eta zu nongoa zira? Inglaterrakoa. Eta gero, orduan, Kiki... Hau miarriztarra da. Miarriztarra, bai. Kiki graziet dugu hemen. Eta hor, onduan, da Trevor Chitem, da domen gazte lagun bat, eskolako lagunak, elkarrek iziren eskolan, eta hori Bristol inguruan, Inglaterran. Beraz, biak dira ingelesak. Bai. Eta, una jiten dira, zuekin entxeguak egiteko eta kontzertuak emaiteko. Dena, eta beti erreteneat, hapa dela talde internazional bat. Eran ahidik, eskuara defendatzeko izaten aldela ere, edo txinua, edo ingelesa. Eta hor tokatu zait ingelesekin egitea, ez? Ongi. Eta gero azken elementua hor dugu Pierre Hartmann, eta bere izenak eraiten dian bezala, Hart eta indartsua, man gizona. Da Gizon indartsua. Eta bera da Alzaziarra. Eta oso arro naiz, nik 60 urtekin alako talde bikaina nire inguruan izatea. Bueno, denek ez ditiztek 20 urte irekin, batzuek gutiago. Bai, Pierrek 15. Gutien daramatzanak ere 15. Beraz, talde egonkorra. Bai, ni beti fidela izan duk, bai amodioan, eta bai beti fidela izan duk. Baina izate ez duk aski, besteek ere behar ditek izan. Noski. Eta denak konten diren seinale? Eta badira, ez? Hori duk. Beraz, ono bauzu indarra, Bai, eta bauzu arrakasta. Eta roka da, hemen talde honekin, roka da gue esentzia, nula eran. Ni baino askoz gazteagoak dira, bena guk maite dugu musika berdina. Hori, rock and roll simple hori, rock blues den simple hori, eta gainera euskeraz egiten dugu. Bueno, hemen ditu gire tresnetarik batzuk. Zomat gitarra ditu gorotara? Ezin dat esan. Dozena bat? 30 inguru. 30, bai. Ez da kalkulatzen alz, eta nik dena, ene tresna guztiak gordetzen txazat, da museo bat. Ene etxia da museo bat. Niko, badiat beste galdera bat egin nahia iri. Badakik Siberuko hainitz kantatu dituztela euskal kantariek, hegoaldeko euskal kantariek, edo baita Lapurdiko eta Baxe Nafarrokoek ere, eta denak entsaiatzen ditu, eta gu ere kantatzen dugularik entsaiatzen gaitu, zuen ahoskerara hurbiltzen, errespetuz eta borondate honez egiten ditek denek, baina netzekiat asmatzen ote duten, dugun, ongi egiten ote duten. Nik gaiza bat errandeat. Nik simpleki eta aspalditik eraiten dat. Eta hori duk eta eskualdun berriei eta hedatzen dudan mezua duk. Eskuara egun batian untsa hitz egiteko behar da akats hanitz egin. Ordin beldurri gabe eskuaraz egin behar da. Eta bardin urte luze zumaitetan
akatsak egiten dira beldurgarriak, baina egun batean ja matematika hori sartzen da eta gentiak eskuara ederra jinen zaio. Eta nik halako hanitz ezagututia zat, eta nula ez, hau da bidea, mintzatu behar da, praktikatu behar da. Beno, ze kantu jo behar duzue, hasteko? Hasteko gogu edeat eta nik hanitz maite dudan eta gaur egun gaizki patxal ibiltzen den Texaseko bluesman baten musika joko diagu, hori Johnny Winter ditzen dena, albinosa, bakik? Ni orain zahartziarekin ere albinostu nu. Ez aiz bakarra, Niko, ez aiz bakarra. Bena bere musika baliatuz, nik eskoratu nian, Xabier Letek hainbeste aldiz beste kanpoko musikarien lanak eskoratu zitian, eta Nikok ere bere lanagindik, hola, adibidez, rock blues potente hori, rock and roll utxiku, Texaseko blues potente hori eskoratzeko eta talde bikain batekin eskaintzeko. Eskual herriari. Ongi, xarmanki. Nahi duzuelaik. Niko Etxart eta Hapa-Haparen musikak badu bai norbera askatzen duen indar bat, rockaren arima. Euskarak laketzen du Niko. Euskaran atzematen du egiazko atsegina. Eta euskal musika zorretan da, Altzurugutar kantariarekin. Berak erakutsi baitzigun, beste bakarren batekin batera, euskaraz roka egin zitekeela. Euskal rokaren aintzindaria izan da. Hau duk beraz, zuen maia, Niko. Bai. Eta ez edozoin mai. Ez hori badik historia. Historia handia. Handia badik. Hau deitzen duk hori automated process, eta oso famatua duk API izenarekin, API. Hau izan duk, adibidez, honen mai, honen presioa zian, etxe hau beno kariago, garistiago. Nahasketa mai honek, gehiago balio zian, etxia beno. Etxe osoak baino. Bai. Bueno, nik ez jate erosi presio hortan. Eramadik historiantako, bazela Miangolara, osea Tolosako familia bat zela, eta Miangolara hori 36ko gera zibilian ihes egintzian Venezuelara, eta oso aberatsa, eskualdun aberats bat, eta bera izan zen mezena, bai eskual literaturan, tola, hesak atzaman dituk, hori ikusiko duk, nolako persona zen. Eta egun batean, hik ezagutzen dian eta Iñaki Beobideri... Iñaki Beobide, Zumaiarra. Harrekin egin zean sozio moduan dola, eta Grosen, Donostiko Grosen, ekarri zean estatu batuetateik, hori mahai garesti hau, eskual kantuai dedikatzeko. Eta hor hemen unek, bai Xabier Lete, Antxon Balberde, Txomin Artola, Niko Etxart, eta itoiz arte, Tijuanain blues, eta ez dakit zenbat, kanale horiek bizi izan die egunero, eta ordu luzez, ordin eta eskual kantagintza.
1976an Etxauni buruz grabatzen, Etxaun Topeti buruz grabatzen ginen disko bat, eta jarri nintzen main horren aitzinean, oain izan bezala, eskiak pausatu heben adibidez baduk Iñaki Beubideren zigarretaren zea, ikusten duk? Zuek beti usten duzu arrastoren bat. Hau ez dukenia, nik ere pipatzen ez, hau duk Iñaki Beubiderena. Eta berak barre egin du, ikusten badu barre egin du. Eta ora jarri nintzen eta esan nuen, hau egin batian halako bat izan dut. Mena ez nian sekula pentsatuko eta... Hau bera izan entzenik. Hori da. Hartakoz historia polita duk. Biziki polita. Eta euk esan izan duk, Jimi Hendrix eta Etxaun Iruriren tartean dela ire musika, eta tarte horretan kasik dena sartzen duk. Bai, noski asko sartzen da. Halako maisuak, nulako maisuak, Etxaun Iruri, netako sibeotar eta kutsu hori defendatzeko, eta nik hortaik edan diat atope, eta nula ez Jimi Hendrix. Jimi Hendrix egin ametsetan liluraz ibili nuk eta rock and roll txipia zorrozten. Eta ni pentsatzen diat iretzat, eta euskal rockaren beste zenbait aintzindarirentzat, Anje Dualderentzat, eta goixo izanen dela, benetan estimagarria izanen dela, hori aintzindaritza hori aitortzea, eta zuek egin duzuen ekarpenaren aitortza hori jasotzea, eta baina garai hartan goxotasunik bat ere ez. Ez? Dena kontra? Dena kontra. Gu pioniero bezala, Anjerekin eta baita ere koska taldea, ez bazen Elgoibarko talde oso ona koska, eta geroxago bai itoizen bolada izan zen, ja, eskola herri guziak roka euskeraz den rokari sinesten du eta gozatzen du. Hori itoizekin pasatu zen. Eta hor Zarama taldea eta gero Jotaki eta horako pila bat talde izan ziren. Eta nik eraiten dut ere Euskal Herria Frantzia beno rockeragoa dela. Frantziako rockak ez dik izan Frantzia barna, ez dik izan sekulan Euskal Herrian eskola rockaren adina. Hori izugarri duk. Eta nahi baduk, zertxo bat, entzunazten deat, zertxo bat? Bai, orai zertan nahi zareten? Eta hori disko berrian, nahi nikek, Durango azokarako nahi nuke atera, hapa ene taldearekin... 2013an. 2013an, hori. Eta urrian ja prest izan behar dena. Eta orain prozesu horren parte batetan gituk, eta kantua deitzen duk, eta kukukuleila. Eta taldearekin egin jago ere intsegua, eta horren fiska bat akitzen hasi gituk, ez? Jo! Leila. Normalki bigaren zatian kantatzen dut. Leila, doblatzen dearik. Txiku, txiki, miaukaz, zuk ederki. Txiku, txiki, miaukuz.